Alto. Kaixo. Zemus. Ondo iritsi gara, seke bikain. Alto, okrez banago, donestuko azera, Bueno, lasarteko naiz, berez. Baina, oain dela urte batzuk, nire gurasoak Donostia funtzioen bizitzea, eta Donostien, etxea dakat nire gurasoena, baina ni berez gehitxu bizinez. Zer leku, Bai, eta lehenago deustun egon nintzen, eta beste leku batzutan. Bueno, normala, esan dezakegu. Bai. Bueno, Normala, bai. altotan nino aktorea. Bai. Nolatan mundu honetan gado. Ez dakit, txikian gustatu izan zait antzerkia, beti antzerkia egiten nuen, eta beti estraeskoletan antzerkia egiten nuen. Beste zenbait gauzat, baina beti antzerkia. Eta gero erabaki behar nuen zer egin, eta mentira Kristina. Antzerkia ikusiko dugu, eta ondo. Multoa. Bai, erabaki zuzena izan da. Zein izan da? Bueno, antzerkio asko egingo zenitu, baina zein izan da hola, bapatea eta gutzen zaizun antzerkio egin duzuna. Ez dut lertzen osuna. Nola bapatean etortzen zaizuna? Esaten batezun, zein gustatzen zaizun. Begira, esango izut. Guztiak ez, baina ia guztiak gustatu nintzizkit. Proiektu bat etortzen denean, ni oso gustera hartzen dut guztia. Bai, umez horrentzako proiektua da, edo eduentzako, edo kalekoa, edo barban egoteko, sala baten egoteko, ni beti oso gustera hartzen dut. Orduan, dakat oso asko gustatu zitzaidan, oain dela 4 urte, Godot egin nuen. Eta niretzako mundu berri bat izan zen. Clown eta beste lenguai bat egiten genuelako. Eta printzipioz ni Godot irakurri nuen oain dela 20 urtekin, ez nuen ez delu hartu. Gero proiektu etorri zitzaidan, berri irakurri nuen, eta esan nuen, hau zer hostia da, ez dut zer urartzen, oso absurdua, gehiagik, ez da milionesko irakurtzen nuen, baina Godot oso absurdua zen. Eta zireinean lanen, obra egiten, eta hartu ulertu nuen, ez zen joderte deskubrimiento. Eta horrekin bai, oso pozik. Eta gero nire proiektu pertsonalak, nire konpainiekin egin dituenak baita ere oso asko gustatzen zaizkit, bihotzez egin ditudako edo egin ditugulako. Orduan proiektu horiek asko gustatzen zaizkit. Konpainia bat daukazu, Bai, beste bikidekin, Josu Florentino eta Jora Sedanoekin, Anodino teatroa dakagu. Eta, hortan gabiltza antzerki lanak aurkezten egiten eta mundu honetan borrokatzen pixkat. Nolatuko diago, musu bat zugekin Josu Florentino. Behakin emotzean? Nolatuko diago musu bat ebenik. Bale. Josu. Musu bat. Bueno, telebistan ikusi zentuko. Bai, ni telebista gutxi egin dut. Nahiago nukeele egitea, baina, pozik nago, urtero egiten dut seritxo bat, zenbait kapitulo, eta, ondo, hasi nintzen, lehen osen duzu pilotari seria guan dela urte asko, bai, Galder Perezek ditu zidan, uste dira zuzendari bezala, horren zuzendari bezala zegoela, eta gero, Goenkalen, euskal aktore guztiak Goenkalen. Ni oso gutxi egin, beste 3-4 saio egon nintzen bai
bakarrik, medikoaren egiten duen. Eta, bueno, deitzen diatenean, nik gustera juten ez. Pilotari, nolako papera dauka? Ditu ziaten, bi saio egin ditun, eta nintzen el inspector de sanidad. Juten nintzen, sagardotegira, eta oso, osasun aldetik ez dago gara ondo, eta esatitzen, eta orduan lehenengo saio hori esaten nuen, eta bigarren saio hori esaten nuen, itxekin batzala. Eta, bueno, egia esan ez nuen ikusi, nire lehenengo esperientzia izan zen, eta, bueno, igual horretuz ikustea, zidin gustatzen ikustea. Ez normalen ez dut ikusten, igual por dejadez, o etcétera, urtitzen telebistan, o eskotan serioek ez ditut ikusten, eta, bai, kostatzen zait. Zuzera egiten dut, ia egiten. Ea, no? Oso ondo, oso ondo. Bueno, ez dakit joka bideo nagan, baina aktore guztiek ez dut ez da gero zaile gustatzen telebistan edo pantailan ikustea, hasten zea faioak ikusten eta gehiagia estertzen. Eta, bai, gauza batzuk ikusti ditut, batez ere, uste detenean lan polita egin detenean ikusteko ea, grabatzen nengoenean iruditu zaidana, egia den, gero ikusten detenean telebistan edo pantailan edo denadakoa. Orduan, gauz horiek bai ikustetzen zaidana, baina bestela, ez nagoenean seguru, gusten dut, bai. Ikusiko dugu zure bideo errepaizu bat egin duzune bideo bat bitartez. Primeran. Ikustea. Zer, nobixo zara? Bueno, horrelako zuze. Hola, soy Pachi y soy preguntafóbico. Llevo 10 días sin asustarme ante una pregunta. ¡Hombre, Jan! ¿Tú por aquí? ¡Opa, Íñigo! ¿Qué haces? Pues nada, aquí dando una vuelta por el barrio, que se ha quedado un día buenísimo y aprovecho para pescar algo. Sí, yo también he salido a dar una vuelta. A aprovechar la mañana. Oye, que me ha dicho Joseba que luego hay un sarao en Nueva York, en la terraza del MoMA. Ah, pues sí, igual me paso, tranquilamente, y nos tomamos unas Heineken. Oye, me voy a ir, que queda al otro lado del puente, y si no, no llego. Íñigo, te dejo. Venga, a cuidarse. Oye, por cierto, ¿a dónde has ido a pescar ese salmón? ¿A Noruega? ¿Qué va, hombre? Aquí mismo, aprovechando el paseo. Nik uste dut tipoa txoratuta dagoela. Baina zergatik diozu hori? Ez dakit, ez da normala. Emazterekin parexia joaten da eta besterik gabean geratzea. Bueno, berak erabaki duan gelditzea eta horregatik gelditu da. Baina zer diozu? Auto batan sartzen da gauerdian eta aurreko mendan agertzen da. Ipara galdu du gaixoak. Bueno, bera maitasunagatik gelditu da hor. Nik horrela ikusten dut behintzat. Maitasuna? Tipoa txoratuta dago denboran horren beste bidaiarekin ta listo. Aitzan boz zaude? Jode, pelikula puta bat besterik ez da? Ze pasako zepa? Bueno, uz dezagun pelikula. Buenos días. Buenos días. Buenos días. ¡Buenos días! Buenos días. Buenos días. Disfruta cada día de huevos frescos producidos aquí. Buenos días. Buenos días. Con todos los... Imagina que se rompe la tregua dentro de un año o más. ¿Qué pasa con los casos archivados? Que lo reabrirán y se volverá a crear una unidad antiterrorista. ¿Y qué hay de nosotros? Probablemente seguiremos en antidroga. Efectivamente. ¿Qué? ¿Cómo que qué? Todo el trabajo que hemos hecho se irá a la mierda. ¿Te parece injusto? Pues sí, joder. Yo ya estaba cansado de todo aquello. Esto es como un respiro. Experiencias nuevas. ¿Tú te estás oyendo?
Vamos a estar muy puteados, ya lo vas a ver. Ez. Zergaitik? Ez dozu erantzungo? Ez dakit zenbat aldiz erantzun dizudan gauza berdina. Berriro entzun nahi dizut. Masoka utxezera. Hori nire kontua da. Ez dizut placer hori emango. Si eres de Movistar, pues yo también. Pues sumas, que tengo DSL. Ya, pero yo tengo 20 jerseys azules. Ya, pero mi equipo de fútbol juega al azul. Y el mío, el de fútbol y el de baloncesto. Ya, pero que no tienes un coche azul. Tengo dos, ya juego con mi casa. Ya, pero yo me llamo José Azul. Azules, Javier Azules. Bueno, yo escuché como embajador, porque estaba comentando luego pilotaje, antes que, bueno, pues dijo, hablar estar sobre Google, hablar unimos, vaya, nada, que no se Zugazatzea. Zerro? Zinea. Zinea. Jo, zinea asko gustatzen zait. Uste dut oso landuta egoten da, oso polita izaten da. Eta, baita gauzatzuk egin ditut, labur metraiak eta luzeak baita ere, pelikulak. Hasi nintzen, egin nuen 80 egunean. Goenaga eta, Moriarty zinekosleekin eta pertsona txikiarekan, oso pasatu nuen, gabez egin genuen eta gero gainea oso polita izan zen pelikula ikusi nolako eta pelikula ikusi zeidan itzela. Eta, pelikula asko gustatzen zeidan. Orduan hori beretzako izan da, begira, horre hona izan, ezta? Eta gero, orain dela 3 urte egin nuen Cuerpo Delite, gero seria egin dutela, hasieran pelikula egin zuten. Cuerpo Delite. Bai, espainola, hartzen dutela, euskaldun bat, katalan bat, gallego bat, eta ez dakitze, eta egiten nuen lehenengo minutua eta akatzen ninduten, baina oso ondo, oso esperientzia polita izan zen, zapisturekin fusilak ematen genituen eta entrenatzaile bat izan genuen hori nola hartu bat zen elzerne, ezakit nola esaten den, eta nola libili behar zen, nola begiratu, eta, genekaiko entrenatzaile moduko bat, orduan polita izan zen. Eta gero beste hainbat pelikula egin ditut. Eta azkeneko uda honetan labormetrai bat egin dut eskola batentzako. Eta gero Diego Catanuik dituzien beste labormetrai bat egiteko era como de época de 1700 y pico. Eta oso polita bestuari esan itzela. Eramaten genituen pelukak bakizu Frantzian zan eta, antes de la Revolución Francesa. Eta pelukak eramaten genituen eta holako jantzi dotoreak con las chorreras hemen eta oso polita izan. Zabustuan nindet. Eta, ez dakite, principios, nire irakurri nuen, esan nuen, puta madre. Eta gero egin genuen eta izan zen como, que bonito, ezta? Eta orduan bai, ikusteko ditut. Ez dakit noiz ateako dan, deituko da Amargoran postre. Ikusi beharko du. Bai, bat ezenik. Bai, eta komentatzen nuena ikusten ez tokatu zaizu. Pelikula, baina genero nireko ezberdinak bat abez
Egokin. Bai, genero nahiko ezberdinak. Hori da, tolerana saiatzia. Deiten bat dituzte gauza, humorezko gauza bat egiteko, hori egiten duzu drama egiteko, hori, ez? Orduan, todo terren bezan baka. Eta, altorentzako, aktore lanok utzita, zer da zinea berabentza. Zinea? Bai. Asko gustatzen zen zinea. Gero nik izango duzu. Oain ez eta asko juten, meak ditut eta zaila izaten da zinea jutea, baina etxean asko ikusten. Eta batez ere gustatzen zait mafisoen pelikulak eta hola bai, zakitu izagatik, baina uno de los nuestros, El Padrino, pelikula guztiek, Farina baita ere, zein pixka dela baita mafia gallega hori, ez da? Eta gauza guztiek ez dakit zergatik, galdetzen diet eta ez dakit gustatzen zait eta listo. Pelikula horiek asko gustatzen zait. Ez dugu, nire ustez, beti ez dugu zergatia jakin gabe. Gustatzen zego eta pum. Bai. Hori oso norketa hona da, bai. Nire zinea mundu bat da. Mundu bat, nun teknikoki, nun ikusmeleteke, zinea dauka. Genero asko, agelo asko, eta hori aberra asko da. Bai, oso beratzen da. Jende asko dago, pelikula baten atzean, ez gero ikuste dituzun los títulos de crédito eta Kristo jende zakartzen da. Eta eskola ez dugu belogatzen kredito horiek. Ez, askotan ikusten dugu eta zaten dugu, bale, jazta, ikusi dugu bi aktore o leku batzuk, baina pentsatu behar da, leku horiek erabatzeko, kamara behar duzula, fotografiezko pertsona bat, zuzendaria, behar duzula vestuarioa, makillaje, kristona, eta gero baita ere produkzioa, kotxezea baten zaituena, eta kriston jendetza dago, zinean, bai. Oso harrigarria da, zen iristen zara eta kamarera atzetik kriston jendetza dago. Eskotan egiten duzu, estena como intimista, ez da bi pertsona batean, eta derrepente hor, atzean hogeita mar pertsona gaude dena pelatzen, bat soinuakin, beste kamarakin, zuzendarien laguntzailea eta bai, basada bat. Hoi ikusgarria da. Bai. Eta rekomendatuko zen gute hola zeure gustuko pelikula bat edo? Pixkat esan duela, mafiosoen pelikula horiek El Padrino, lehenengo eta bigarrena uste itzelak diela, hirugarrena ere oso ondo dago, asko daude, orain dela gutxi ikusi nuen Prisioneros, oso polita, oso ondo egina, zuzendaria da Villeneuve, abizen daka oso, hasi nahitzen bere pelikulak ikusten eta asko gustatzen zaizkit, beti daka arraro xamar zerbait, baina, Blade Runnerren azkeneko egin du baita ere, eta oso zuzendari interesantea da. Eta hola, asko pelikula asko daude, eta... Esan egutu batzuk, agotaz, nuke esan behar duzutena da, mila esko, eta hemen oiztuga bat daukago, musu bat bezaleko diago guba ikusten agotu baino den. Jende.
Musu. Agur. Agur.